Kaixo berriro, aurreko bideoan sentsore digitalei buruz hitz egin dugu eta sailkapen bat egin dugu. Tentsiodun kontaktuak dituzten sentsoreak aipatuz eta tentsiotik libre dauden kontaktuak aipatuz. Aipatu dugu baita ere, horrelako sentsoreak eragozpen txiki bat badutela. Tentsiodunak direnean eta besterik ez badaukagu, nola lortu genezake tentsiotikan libre ez den sentsore bat, tentsiotik libre dun kontaktua duen sentsore bat pasatzera. Alegia, hemen daukagun helburu hau lortzea. Kontaktua libre izatea sentsore hauetatikan abiatuta. Hori lortzeko relea erabili behar da, rele osagaian. Hemen daukazue iruditxo bat, bai, relearena eta bere ikurra. Kasu honetan, marraztu dizuegun ikurra, errele batena da, non bere nukleoa elikatzen den 230 voltakin, eta tentsioa jasotzen duenean eta eremu magnetikoaren eraginez mugiarazten dituen bi kontaktu. Bai? Ikusten duzuenez, honek baditu bi kontaktu normally close direnak eta bi kontaktu normally open direnak. Bai? Alegia, zer egingo genuke sentsore honekin kontaktua librea nahiko bagenu. Alegia, arratsaldeko 8:00 kontaktu horrekin 5 voltioz elikatuta dagoen zirkuito batetan zerbait eragiteko. Bai, kontaktu librea beharko genuke 5 voltioak erabiltzeko, beraz, errelea hartuko genuke, bai, eta bere bobina jarriko genuke sentsorearen kontaktuari lotuta. Honela, sentsore hau 230 voltiokin elikatzen dela konturatzen bazarete, bai? 230 voltio horiekin errelearen bobina elikatuko genuke eta honek mugiaraziko lituzke bere kontaktuak. Kontaktu hau eta hauek aldi berean mugituko lirateke. Ezberdintasuna zein da? Kontaktu hau 230 voltatara lotuta dagoela eta hauek aldiz libreak direla. Bai? Bueno, esan bezala, hau izango litzateke egin beharreko eragiketa honelako sentsore bat edukita nahiko bagenu beste zirkuito batetan kontaktu bat erabili ahal izatea. Bai? Tentsiodun kontaktu batetatik abiatuta lortu tentsiorik gabeko kontaktuak mugitzea. Bai? Hauxe da dana, gero arte.